zenbat urterekin ikasi zenuten bizikletan ibiltzen, eta zenbat urterekin ikasi zenuten irakurtzen, eta igeri egiten, gure gonbidatua Keoni Lasa da, eta hoi dena baino lehenuo, beitu zer ikasizun. Honekin surfiten, bai, hala da, eta Keoni handia gaur, gurekin izango da, sukaldatzen. Adi lagunak, artista hutsa data. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Keoni Lasa, ongi etorri, zer moduz? Ondo. Ongi, bai. Piskat esageratu inaldiat. Ez, ondo esan da. Egileak, Bai, egileak. Ez que honi ikusten ditxo ni pardelakin, partinetien ibiltzen, pardela jantzita, ez aldekala, Bueno, azteko eta behin, zorionak, Europan bigarren gehatu gaiz, ezta? Eta aurten challenge haua, ezta? Bai, horiek, oantxe zaikatu nau txainereta, da, hasiko gaitu, kurrengo hastian. Txitxarek martxan dazkak, o irrikitana hor eurra emateko? Bai, txitxaria eskat, baino gogoazokin, da, bueno, ondo entrenatzea, da, ondo prestatzea, eta hori gogoakin. Bueno, garbizio ondo entrenatzekeela, prestatuta hola, guain, laguntzeik pixka tolatuak eta eunak, eta garaipen gehiago hartzitun zera, asko dazka, eta gehioan bila dijoa. Elkarrekin ingo jau, pasta, zukalden zemuz moldatzeaiz. Bueno, guain ikasi berko. Bueno, jarri berko egin martxan. Ikusiko zuela unak, zezailo earrateakoan. Bueno, launak, eta Keoni, garateko izuet pausuz, nondik noa biliko gaituken, pasta berexia biteko garaian, bale? Ingo jau pasta, ziazerbakin, gero ingo deuna dare bai, saltxa ehar bat gazta eta ziazerbakin, eta gero ingo deuna da, pesto ehar bat, piperrana. Eta hortako dazkau hemen, irina, dakau hemen olilua, ura, eta ziazerbak, espinakak, ondo etorriko zesik, indarra hartzeko. Eta hau ingo deuna da, hemen, bueno, hemen ez, ontzitxo batian, jarriko dugu ura, jarriko dugu olilua, ziazerbak, birrinduko eskiago birringailuakin, eta horrateatzean zukuakin, ingo deuna da, irineta bota eta masatxua prestatu. Masatxua prestatuta dakaunean, reposo txiki bat emango diogu, gero txurrito batzuk ingo ditugu, txurritoiek uraiziakin edo labanakin horrela moztu, zera, nioki batzukola izango bazian bezala, eta gero ingo eskiagunak egozi, atea eta saltxa berezi batian sartu. Eta saltxa horiteko hemen, esan deun bezala ingo deula baita ziazerbakin saltza eta gaztakin, ingo deuna lehendabizi tipulina goxatu, lapikuan, 20 tipulina goxatuta da honian, bertara gehituko dugu gazta urdina, gehituko dugu esnegaina, salda eta ziazerbak. Goxatzen utziko dugu dena, birrindu ingo dugu, eta behin birrindu. Eta iragatzitzen deunean, iragatzizera hemendikan pasa, kolaboretikan, ingo deuna da, gazta raiatua bota, guaindik eta kremosu gelditzeko. Horrea gero, gehituko ditugu egozi dugun pasta, eta izangoa gaurko plateran oinarria. Baina, gehituko jau pesto bat. Pesto bat normalian albaka, frutu lehorrak eta oliluak initea eta gaztakin. Baina gaur berezi egingo dugu. Segatikan, piperra sartuko xio. Dakaumen pikilua, baratzuiak, pinaziak, albaka, eta hemen dakau tofua. Zer ingo dugu, lehendabizi lapikuan, ingo xionaek piperra goxatu batzuiakin, behin goxatuta daudenean ontzi baten sartu, bertan albaka freskua, pinaziak etostatuta, baita tofu pusketa batzuk, eta olio birginakin, birrinduko deu, eta geho ire pastan gainetik botako jo. Bale? Bueno, bertxoa gota jat, erosen keska galdetzen ju nahi, bale? Bueno, martxan jartzeko. Beitu, ingo jaunaek, nik hau birrintzen jarriko nauk, eta ikbestaldin berekenak hemendikan, hau garbitu inberdizkiu. Errexak, honi bat ingo jatik ikusteko, bale? Ikin berdekenak hartu, iriki, eta irikitzekenean pipitak eukitzizkile. Papetik banatu iteituk, eta alde batea guzteituk, eta hoia garbila segau, bale? Hola ingoitu piperra, bat abestian atzitik. Lasai. Bueno, eta hau esan da, mingaina eman bertxe hori bai, lan hain da mingaina eman, honi? Bai.
Bueno, kontatu iguk. Lehen esan diaten bezala zorionak indeken danagatikan, eta guain gainagoa, Challenge Series. Series. Challenger Series. Challenge Series. Zerdek zehazki hori? Jendiak gulertzeko etzekikenak surfan munduan, zerdeken zehazki hori. Horrea sailkatu nauko antxertan, Europako bigarren gehatu naizelako. Kontinente bakoitzeko 7 surflari honenak sailkatzeituk. Eta gero, CT dekela munduko lehenengo dibizioa, dekalo surfian top, bai. Hortikan, 10 geizteituk, eta 10 horiek ere bai, gure gara etorriko dituk, eta horien artean sortze hau, izango bigarrengo dibizioa desela mundukoa. Bigarrengo dibizio mundialan sailkatu baiz. Bai. Eta horrea iristeko esan deken bezala, Europan bigarren gehatu baiz, eta kontinente bakoitzetik 7 honen asiestik. Bai. Osea, Europatik 7, Australiatik 7, Estatu Batuetatik 7, bueno, Amerika guztetik, Estatu Batuetatik? Amerika Ipar Amerika da, Ego Amerika. Vale. Eta, gogorra izan de leia horre iristeko, Bai. Gogorra izan dek, batez ere, sailkatu naukenetako, gaztienan izango naukelako. Bai, Bai, eta Europatikan bestenak zarroituk. Orduan, hori, gogorra izango lehenengo urtia, kompetentzia berria izangoek, baina, bueno, gogoakin. Eurra, honi. Eta, esan diagun bezala, Europa guztian, estatuko bakarra jutea izena, bestiak nundarraituk? Frantxesa zeudek, bastante, baina gero, Euskal Herrikan aurten kriston urti jatea zegu, eta goaz, 4 Euskaldun uste zelkatu gehala, ni Adur, zatuek, Adur Amatriain, Iago Domínguez, eta gero nesketan, dijoaztea Nete, González Etxarri, uste janire ere bai, da gero Nadia, depende zeiteken oain Zetian, bueno, gure gana torri. Claro, Zetian hori de, guain ezbeak azkenengo amartan gelditzen bai, jetxingoek, eta ordu norrengoek, ez da? Bai. Jope, eharra, Euskaldunok, eharra maia segauna, ez da? Surf munduan, Bai, aurten, bai, ondo junta eguk. Onda. Bueno, eta nun izangoek lehendabiziko proba? Nun topatuko jau, nun dignua ibiliko zeate? Lehenengo proba Australian tokatzea, jatea berriatela, urrengo hastian hasikoek. Maiatzan, bukaeran hasikoa, da ekainan hasiera arte. Izango ekela Sydney albuan. Vale, oza, nahiko behian, ez da? Bai, olatuak. Australia esatiak, Europa esatiak, baina hundiak, Sydneya, eta arreako txapelketa jungo zate, eta zenbat txapelketa zeudek adibidez bigarrengo maia challenge hontan? Bost txapelketako zirkuituak. Bost txapelketaek, osea, oso exigentiak, ez da? Ez tekela zeko amabos da batutan kale inda bestian. Bost zeudek, bat Sydneyen aurrenengua, zein izango ditugu urrenguak? Urrengua, ekaina bukaeran Sudafrikan. Bai. Sudafrika ze Jeffries? Ez. Beste playen bat hola? Bai, Balito izena egondartzak. Balito? Bai. Vale. Eta, bigarrena Sudafrika, nunga jo ibiliko baiz? Urrengua Kalifornian. Bai. Huntington Beach. Huntington Beach, hor kontuz, parranda asko ziokor, Parranda asko zautan zio. Zautan, bai, gando, zautan. Etxetik anbola zailo biltzei, no? Bai, hori. Ondo zio. Vale, eta zesan bernian, Huntington, 2 hiru esan dizki jau, geho, 2 gehatzen zaizkiu. Portugalen, Ericeira. Bai. Hau etxetik gertu. Ondo. Bai. Eta gaina hor txapelketa honak indako, haizi, no? Portugalen, bai. Bai, Portugalen ondo matesak. Ondo. Eta azkenengoa, Brasil. Rio de Janeiro. Jope, bai. Ondo pasako gero, bai, ez da? Alde bat, ez ez aspertuko, ez da? Esperto ez jaduzte. Asuntuek aitakin junberdekela, ez da? Aita egir entrenatzailea, buru belarri. Bai, horiek. Ez zingo aiz despistatu orduan, ez da? Ez. Hori ondo tortze zaigu, batu ondo tortze zaigu, lasai honai, gio eskertuko eketa. Ondo. Bueno, hemen ikusiek zer ezin diten hau, Beza, birrindu jogura, birrindu olioa, eta hemen zerbak, goen hemen irina botako deu, eta honekin masatxoa prestatu behar deu. Eta hi garbitu aldituko ja naia. Bai. Vale. Hoi garbituta azkak, jarritza berriro platerian. Vale. Eta hemen ingo jauna, pepita hauek eta ja kenduko zi amendikan. Garbitza dauna platerian utzi. Pepita hauek, honea. Vale. Eta ingo ekena dek, guain, baratzuria. Amendikan, zen munzibilikoa izan amendikan 3 alea teatzeko. Ez dakik? Erago txerkoiak, a ber? Erago ez, venga, ba. Eza, gau irikitzeko horreza izatek. Gaurren atxorten auken zeiok, eta gau irikiteituk, rast. Eta ja hemen aliak ateatzituk. Eta ale hauetatik gan, horrena arginagoak izatik, non taula txukun dole biro berraituk.
Vale. Eta hemen diganin berreken nahi bezak, ale bat atea, eta ale hau zuritzeko, nite izotenak, atsegaldia mozte ziot, behin, moztuta zekatinen, golpe txiki bat emate ziot, eta gero ja, iai jateitek, labanan laguntzakin pixkatola, traka, eta atea berdituko la, beste hiru, vale? Vale. Venga, txukun horrela. Eta, kehonik, 19 urte askak, pentsatuko aluan olako lorpena lortuko ditua da eta hain gazte izan da, Egia esan, oainikan, oso gaztian hau, baina bai, hau ala nere zea, honean enean klasik hau. Helburua hori guan, ez da? Helburua guan. Eta, bueno, oainikan, bantxekin zai izango la hain goizo lortia, baina bai, kiston urte honatea zai, da hori, oso posino da. A ber, oain, sarrakin dola modatzen izen urrengo kategorian. Ondo, sarra baino abil, eta fino, eta egorputza errakak eta orduan moldatuko aiz. Gainea, hor txapelketan nik usteat, bildurga jaukiko hiela, helduak igualako gazte, ez behentzako baino. Osea, nire mekatxila, basetorreke honi, gazte hau, hemen olatuak birrintzen ibiltzekena, eta egon goitu danak bildurtuta egon goitu, hemen, basetorrek lake honi, zeare bai, amaltriaine bai, hemen zauztar gazte hauek egurra ematea, ez da? Bai, olaek, a ber. Ez, a ber, hoiz izate jun, a ber, honea, txapelen batek hartze zuen da, hemen, danok posi gartze gaituken. Bueno, txapelketa jungo gaitu, txapelketeta. Nola burutzeitu txapelketa hauek? Nik gutxiko gara segiat, baina hor esan dek zazpi leku bakoitzitzen bat zaudete. Berroi parte hartzaile gutxiko gara bera, o...? Bai, printzipioz berrogei bat donezatea dituk, baina gero aurreko urtetan da ondo eiteien jendia da, bueno, hor gero gonbidapen batzuk dut dituk, da hango jendiantzako, jende horenantzako, eta hori, azkenian gu hasiko dituk aurten dola gure lehenengo urteaken, supongo lehenengo rondatik hasiko ditukela. Claro, porque horria jende honak bigarren rondatik hasikoek. Vale. Zenba ronda pasa bihar dia, baina zertzu azten, mentumen da baten aurka, azte zatea ziratik, aurrena 3 jute zate eta bat kalea bestia aurrea, nola ziak zehazki? Azte dituk lehenengo rondetan 4 pertsonako mangak izatituk. Vale. Eta 2 kalea jute dituk, da beste biak aurraka seitzeie. Eta hori, da ja kuartos de final arte, horiek. Finala ordenek arte, hori zeituk man, biko mangak, eta hor honena pasatzeik, eta hola ja final arte. Eta ja final arte. Eta ire kondizio egokienak zein dituk, adibidez, itxasua da, hori ez da salto de altura bezala, o sprint batitea gutxi gara beti kantxa hortziokela bere lekuan. Surfea, segun ze itxasaldi dagoen, segun zenen aurkaz genien gauza asko aldatzituk, ez da? Bai. Surfian esketxandoak oita mundu ezberin bada, azkenian aizia sartzea, bolatuak aldatzea, eguraldia, eta horrek badenak afekta guiteu, itxasuan. Eta hori, guri tokatu zaigu, adaptatzea alde noberena olatuak goitzea. Eta nahi, zautzan olatu normalian kaskarrak ikuitetugu, indarri gabe, da orduan gu hortan ondo moldatze geha. Azkenean hori da gure egunerokoa, olatu txikitan da pixka eta gulak, ja uste gure puntu fuertia. Ez que ikistak ez joke honi nola ibitzen. Osea, daudenian olatu txiki horiek. Inor, jendia olatu hartzeula eta ezin dukela ez da horreak agun. Eta hau, haiduan ibiltzek, honi, haiduan. Ez gala da. Betu, nik esan deten bezala deno txikitatik patinetien pardelakin ikuste geniola. Ire maniobra hori iteguana ja 4 o 5 urtekin hartuta only jain, krestan gainean da huelta eman da rast. Hori iteik olatu gainean, etxekiat, nitente jarri baino errexo. Esalde gala, Bai, hori txikitatik entra eta maniobra. Bai, eharrak. Eta ikuste egiten da, itik errazetik, katxina, hau. Esan berdian kabroi, esan berdian baino kabrien la mar. Danak gatzetik olatua ezin hartu eta bea dantzan da saltoka, esalde gala. Bai. Ona. Gio horra dibidez, lehiaketan agonian ere bai, junberraiz, ez gauzta saia egitea, ez da? Dakiken aitea, junberrek, ez da? Bai, batez ere, mangazieran, oandikan inorek ez ikenen alatik arrapau, hori, pixka da seguratzea, notan batzuk lortzea, ze azkenean gero manga bukeran komplikau egiteko bestela. Karo, nervioak gazteitu, komplikatu itetu. Entzute dituk beste egiten ditukela iesa izertan, hori hasieratik anin dauki berdek,
Eta hori, hasieran pixkat, oidek pixkat, lasai, maniobra lasai gukeratzea, da gero bukaeran aldek pixkat arrezau. Puskatzea. Bai. Bueno, launa, betu, Hemen, piperra martxan jartzeko, tomatia garbila, o piperra garbila eta baratzuria garbila. Eta hemen bai, orea, gero, gure makarroiak iteko, listo dakau. Ingo deuna da, erreportai bat ikustea jungo gea, Zarautzen pizzeria, pizzeria eta gauza askoz gehiago iteitu, ikusiko zuen, zeleko egarra, maleko jandao, guazen bertara, eta guantxe gaude bueltan. Kaixo Joseba! Kaixo Joseba, Baiko-Oreta Ana gara, eta hemen gaude Zarautzen zure herrian katxoko proiektu berria aurkezteko. Ongi etorri! Iaz Orioko jatetxea ezagutu zenuten, eta gaurkoan Zarautzeko jatetxea aurkeztera gatoz. Zarautzeko malekoian gaude, hondartzaren pare-parean kriston ikuspegiekin, espazio aldetik katxo jatetxea bigunetan dakadu banatuta. Alde batetikan jangela, oso zabala dana, eta bestetikan izugarrizko terraza badakau. Italiako sukaldaritzan oinarrituta, bertako produktuak ere gure sukaldean erabiltzen ditugu. Gure kartan topa ditzakezue adibidez Italiako aperitibo famatuenak. Negroni bat, Aperol Spritz bat, besteak beste. Gure eskaintza gastronomikoari dagokionez, entxaladak, razioak, pizzak, pastak, eskiafatak. Eskiafatak ogitartekoak dira. Pizzaren masarekin egindako ogitartekoak. Eta nola ez gure postreak, danak etxean indakoak. Adibidez, tiramisua o caprese torta. Kuriositate bezala, esango dizuet 11 pizza ezberdin ditugula. Eta zergaitik dira hain bereziak gure pizzak. Fusio badelako, napolitarren eta euskaldunen arteko fusio badelako. Aurkezpenak eginda, orain sukaldera goaz, hor Anarekin utziko zaituztet errezeta zoragarri bat egiteko. Hemen gaude, gure sukaldian, eta gaurko proposamena izango da koloretako abia entxalada. Base bat dakau krema kalabasana, osagai hauekin, eta gero erabiltzen ditugu rukula, tomate lehorra, berenjena asatua, pistatxo, idia zabal gazta eta granada. Entxalada hau da italiar tradizionaleko osagai batzukin, baino gure toke bereziakin. Orduan dazkau, italiar berenjena eta tomate lehorra eta gero gure bertako osagaiekin kalabaza krema eta idia zabal gazta. Gure kartan izena du nido de color. Ikusten dan bezala oso entxalada koloretsua dalako. Hasiko gea kalabazan kremakin, gure entxaladan basia dala, principala. Eta ite deuna da osagai guztiak bertakoak diana, moztu, recipiente baten jarri, botatzen jo olioa, piper beltza eta gatza. Eta labea sartzen du. 3 entxalada mota dazkau, caprese, nido de color eta olivada de ventresca. Katxo jatetxean ez ditugu bakarrikan pizzak eta italiar tradizionaleko platerak egiten. Ite ditugu gauza gehiago entxaladak, kazuelitak, dazkatu plater hotzak, mota guztitako platera dakau eta publiko guztintzako. Gure kartaren platerik arrakastatxuenak normalean izaten dira gratin de patatas, kazuelita badala patata eta gazta cheddar, guantxale, oso ona daula. Gero dazkau entxaladak, ikuste dituzuen bezala, eta pizzak ebai oso gustoa jatitu egin dut. Gure pitzen artean arrakasta handiena daukan edo nik gomendatuko nizuen pizzak diaterra, onjuen pizza bat, eta gero esposato. Oso aukera ona dela, pixkat hotza, pixkat berua, oso goxua. Barazkiak erre ondoren, ite duna da atea, birrindu, eta listo. Karta diseinatzeko agaraien, nahi genuen entxalada bat atemporala izatia. Nahi genuen urtaro guztietako entxalada bat bilatu. Orduan, apostatu genuen koloretako entxalada bat, oso bixia. Gure entxaladaren aurkezpena, hasten da kalabazan kreman base batekin, gero dijua berenjenan zati batzuk, tomate lehor pixkat, eta gero gainetikan jartzen diogu rukulan abia. Entxalada honek dakan berezitasun bat da tekstura diferentia dazkaula. Kalabazan kremarekin adibidez goxotasun punto bat ematen dio, gero granada bisitasuna ematen ere bai, eta pistatxoa krujiente pixkat. Gero jartzen zaio goitikan beste berenjena pixkat, beste tomate lehor pixkat,
pistatxo, granada, eta goitikan bukatze deu Idiazabal gazta raiatuakin. Bueno, Joseba, eta hau izan da gure gaurko koloretako abia entxalada. Espero dugu asko gustatzia, eta hemen itxoite izuegu Zarautzeko katxo jatetxian, bale? Zarautzeko malekoien. Eskerrik asko, agur! Hau, pabikote eta gora zauzko maleko ja, Zenbat ordu pasaizkia hor? Gehiegi. Eharra leku eriki zuena, eharra pizzak entxala hori indezuena ezin obia, eta esan dezuen bezala zenba gauza, gauden bereziak, area junbierko gea, daztatzea. Hori jokoan egon da nago, Bueno, ikusiko gea eta horrela jarraitu, gugurian jarraitu behar dugu. Guen ningo deuna da, hau luzatu eta ja igual moztuko ditugu pastak ego goxatzeko, eta hemen ningo ekenak honik hauek goxatzen jarriko eskiu, eta ningo ekenak hauela xerratu, bale? Xerretan in horrela, oliotan goxatuko eskiu, gero ja dena elkarrekin birrintzeko, bale? Venga, oire kontu, oiek hemen goxatuko eskiu, bestalde, pinasiak ere bai, xigortuko ditugu hemen, bale? Bueno, honi, kontatu gu pixkat ire palmaresa, zer lorpen lortituken da, zeintzuk izan dituken hor, lorpen berezi horiek. Nire guain arte resulta egonena lehen urtean lortu nian, Angleten, dekela irazinean Europako zirkuituko prueba ondiena, 3.000 puntukoa, eta hori gaina txetikan gertu eukita Anglet, familia ondartan zitxon, da hori kristona izan nuan. Berezia izan nuan. Gaina finalian adurren kontra eukinean, bizarra ostarrak, eta hori kristona izan nuan. Ike zanua, latza, eta adur zenba gargatu guan. Bigarren, ez da? Osa, finala hor mentu izan nuan, bat baten aurkara. Hori justu laukoa izan zen, porque olatuak kriston txikia zeuden, da etzun ematen denbora... Eta orduan, danak elkarrekin ibili zinaten, ez da? Apuratzeko pixkat. Eta 3.000 puntu esan dekena. Hor nola ziak historia baz? Batzutan 3.000 puntu, bestetan 2.000, otro zenba puntu zika beste txapelketa batek Europa mailan, adibidez? Zeudek 3.000 puntukoak... Zenba zeudek olakuak? Anglet, Pantin, eta Maurreko zen 3. Vale. Eta horiek irazte xikenak, basikamente ja zaikatuta ziok. Horrengo bostetan gelditzea, ja, horrekin ja, Eta hori, gero zeudek 1.000 puntukoak bestela. 1.000, 2.000... Ez, 1.000 da 3.000. Eta 3.000, bale. Karo, bestela, 3 irabazia behar ditu, eta ikor bat irabazte, eta 3 irabazia bezala ditu 1.000koak, ez da? Eta, zenbat txapelketa hartu dituan partea, adibidez, urte hortan? Denak, zenbat zaudek hor? Inglaterra, saspi bat sortzi. Eta daneta junitzen, ez da? Daneta junitzen. Ondo. Bueno, eta geho adibidez, igual hemen estatu mailan, o gazteago itzanian, zein izan ditukola lorpenak egin dilenak, hiri motibatu, eta buru belarri hartzia historia hau. Txikilatik gutxi kompetib izan diat, azkenean bestiak gaino txikillo nituan, eta indar gutxi honekan, eta jute nintzen bagoetzean, galdu iten nun, porque indar gutxi honekan da. Gero ja pixkat edadiakin, 15 eta 16 urtekin jasi nituan pixkat irabazten. Ja, inuan, otxakako txekorra, txikila baino gorra, ez da? Hasi nintzen pixkat. Horra hasi nintzen pixkat txapaketak da irabazten, da, horra ziban pixkan dere motivazioa. Ona. Zatit otxakako aziatik, otxaka hori iraetan da gazu baserria, ez da? Hemen, keoni, zaustarraek, egu zaustarra pixka piditua, baina honek baserriko kastazegak, ez da? Amona bat zeuan, ez da? Erresilgua? Balda baserrikoa. Balda baserrikoa, eta bestia... Iraetakoa. Hautan bukatu zuen, baina iraetan enpresa ondila zekaelako, Ai, ama, ona. Bueno, eta lorpen hori guztiak egiteak itu genian, motibatzeik, geho urrengo txapelketetare bai juteko zatik. Oso gorra dana da surfian, nik surfian da, beste lehiaketa askotan, juteiz txapelketa batea, aurrengo proban kalea juteaiz, eta 20 minutuan bukatu, egire txapelketa. Eta jode, hori gorra hori eustia bai, ez da? Bai. Eta azkenean, gehienetan, surfian da, iretaz ere batzutan ez dependitzen. Batzutan, itxasuan gan dependitzek, da azkenean alde galdu, Olatuak, bestia zein diken, eta gehizen, eta... Edo zein
faktorek... Bai, edo zein, ala minimaia, etxagoa. Orduan burua hotza auki berdek, lasai, eta esan benga, urrengoan emango 7 euro, Bai, ezta? da hori, etxetik gertu bertatzen baek, bueno, etxea jutea izan lasai, baina oain balin Australian, por ejemplo, jutea izan lehenengoan kalea da, ostran, bai, gogorraitek. Gogorra, no? Bai, porque diru askoek, denbora, bueno, baina surfistan bizitza olaek. Alek. Eta gero, elikadura aldetik eta entrenamentu aldetik itzengo jau zeatikan, ire aita, ire entrenatzaileak, eta beste profesional gehionare bai, ez da? Bai. Zur munduan. Zein entrenatzizkik irean aia, ire aitak? Oantxe bertan, agitu entrenatzen Alan Cleland, dekela lehenengo divizioan txoken surflari bat, munduko txapelduna izan dakoa. Eta lehenengo urtean da ona, no? Bai. Oain zetian, tiok. Oain zetian, oide, zetian. Lehenengo divizioan. Oidek, da lehenengo urtean, Olimpia eta neonuan, eta tipua makina baek, mexikanua, makina hutsa. Artista galanta egaina, no? Eta surfian oso ona. Eta beste atletixok Luka Mesinas, ikela peruano bate bai lehen urtean Olimpia eta nonuala, eta hori ere zeten egondaziok, eta beste bat oso onakela. Ondo. Eta, iraita, zertik hande gainona, zertik sartzei zuen beste gaina, zertan zentratzek zuen etekin guztio jateatzeko? Txeki, azkenean detaile guztietan fijatzek, eta olatuak da, bueno, hori, ordu asko pasatexik ondartzan, eta, bueno, hori, asko, dedikazio asko sekak da azkenean, beronen amateik gure entrenatzeko, da eskertzeko, hori. Ez que behar nahi eta gaina beti txirrindularitzan ibilitakua, osabare bai, ezta? Eta orduan oso estriktuak, dietakin, entrenamentuakin, egunakin, segun, ezta? Osea, dana hartzei kontuan, ezta? Bai. Ia dibes elikadura aldetikan, zer esateik, zertan zaitu beharraiz gehiena? Nola kudeatzen dek hori? Pixkat denetik jaten, no? Eta txalpeketa iztean aina, pixkat karbohidratuak da sartzen, da ondo jaten garbi. Azkenean txapeketako energia berrituk, da elikadurak energia hori emateik, eta hori pixkat zaintzen, da ondo jaten. Eta, adibidez, prestatuta, zeik prestatzen joak, elkarrekin prestatzen zuen, Baskaiak beha prestatzeki kanpo agute zeatenean, nola antolatzen zeatea? Normalian igual nien juten ogen surfea, beha gitartian, surfetik iritxitat segituan ja jateko, gorputa energia sartzeko. Osea, etorri eta bajoi hori ez etorri baino lehenu erramba. Bai. Eta momentuetan zematei jateko, hor atorrenian ja kirolaitetik. Hor karbohidratua normalian, pasta bat, aragiakin, arraiakin, gauza simplea normalian. Honek, botazio hortzitzen ura pizkat eta dantzan garriek, ez da zer gertatzen. Eta, adibidez, sartu baino lehenuo? Sartu baino lehenuo izatek, ze azkenean surfeako zea berdek. Janaia bila geiztia, porque uretan da... Ligerito, egon berdek, ez da ezin de pisutxu sartu gola... Zenbat ordu lehenuo jaten dek, igual? Ordu bat lehenuo minimo. Ordu bat lehenuo minimo? Bai, horiek. Ordu bat lehenuo da janaia ondo geiztia. Eta ze jaten dek hor? Bueno, tokatzekena, goizetan igual tortilla bat, zozen ligerua, eta gero, baskaldua gero hori pasta, ordu eta jaureta, bai. Zuma baino ematetuk egon batean? 2 hiru, bai. 2 hiru beti, ez da? Bai. Eta basekiat, bera eta hain fineek, segun ze olatu dauden, eta segun ze egun daun, segun txapelketa hortan, ze kondizio dauden, argaltzi aiteik, o kilo pare bat hartzia olatu potentia balin badaude, esantzako, nola itezu hori? Bai, prebizioa ikusten agaituken bitartian, azte betelenuo. En fin. Ja, kilo bat geiztek, olatu ondia balin badaude, kilo bat o 2 higo, depende olatuak hori. Eta gorputzak hori somatzeik oberea, o azkenean ez dik pixutxu somatzen, edo fuerte balin badaude aurre haua? Ez, bai, surfan ordua zuzatu alen berxiat, azkenean ja surfakin niok, da hori kilo bat jetxio higo azkenean notatzeat, olatu txikitan askarroinakela, eta onditan pixka mantxuo, baina urri batatzea, pero bai da, olatu onditan da, bai, sendu horiek. Ona. Hemen, gio truko gehiago, baina danak ez dizkio kontauko, danak igual ez dizkio kontauko, ez da? Ez, hemen sekreto. Bueno, eta, zezan berdian, esan dekain bezala, 2 o 3 aldiz hartzea izela egunero, baina entrenamentua nola kudeatzitu. Ni basekiat, bueno, batzutan igual olatuak ez zeudek. Nola egiten dezu, aztean zenbat 7 egun malin bat zeudek, egunero olatu malin bat zeudek egunero sartzeaiz? Bai, horiek. Entrenamentua pixa banatezkiau, fiziko kire bai, aztean 3 aldiz juten hau zueganea, hori jon. Fiziko entrenatzeare bai, azkenean surfa estek dena surfakin, indarrare berde pixat. Movimentu diferente asko zeudek. Bai, da gero, surfeatzen egun erosatzen hau,
Eta ez base golatuak, zehatzen hau, hori piztina juten igeritea, bitxibetan atatzen hau karretera, pixka kilo desberdinak egitea, baina gorputza moiten. Morguta beti gelditu gabe, ez da? Bai. Ondo. Bueno, lagunak, hemen itzein da itzein, eta betu, guainin berdeuna da hau hemendik artea, leheno indeun horea, eta bitu zer esingo deun, gaurko pasta hau. Bitan ingo deu, horrelaxe, eta honekin ingo jaunek, txurro bat, honekin beste bat iteiu, baina hau ingo deuna da, betu, izan dizuten bezala, nioki batzu bezala, hartzen dugu horrelaxe mozte ditugu, eta horrelaxe egoziko ditugu. Guain ingotena da, hau luzatu, hau emoztu, tipulak utziko ditugu goxatzen gazta bota baino lehenuo, eta bitartean ningo deuna da, beste reporte bat ikustea jungo ditu, bale? Ikusiko zue, Inaxiona jungo gea, beste gazte bat, artista hutza, eta hau erletartean ibiltzek, eta ikusiko zue ze produktu beharrak ateatzen nahi dian. Oazen bere gana, guantxe gaude guetan. Hau iten gelditzen nahi. Haupa, Joseba, ezautze geha, Platoneon ginen errezeta bat iten, gero matxinekin erleta juntzineten, eta bueno, gaur jotopagunen gaude balertipiko produktu ezautzeko. Guen dela 5 urte hola hasi ginen proiektunekin, matxin hasi izan bere lehenengo erlekutxak jarrita, eta bueno, pixkanaka azten juntzan lehenen, ni laguntzea sartu nintzen, betian ni lagunak izan du behalako, eta gustatzen hasi zaiten erle mundua, eta komentatu hori matxinei jo, honekin zehoze politiagoa ingo dugu ez, eta holaxe sortu zen balertipeko erleak proiektua, erle beltzaki nite du lana, eta hoxe da gure proiektua. Hemen alde batetik daukaguna da ezti uzta, 3 ezti desberdin dazkau, koloren aldea handia da. Hau da azkenen loraldi desberdinetako eztik dielako, eta hasteko hasiko geha San Martin de Uns eztitik, dala Tomillo, Romero eta Escobizo eztia. Nahiko tekstura lodia dauke, azken finen, ezti hauek glukosa, fruktosa baino gehiago duenez, gogortzeko gaitasuna handia daukate, orduan pixkanaka gogortzen dijoazen eztia da. Oso ezti argia eta zaporen oso suabea. Bigarren ezti hau baita udaberriko eztia da, kasu honetan izena esaten bezala Lizarragakoa, ikuste zuen bezala nahiko kolore argia dauka baita, eta aldi beren hau da askoz likideoa. Azken finen, honek beste lore batzu dazka, gehien bat elorria eta kardo lorea. Oso suabea, baina honek dauken berezitasuna dauka, anistoke oso fin bat. Azken finen, lorek ematen dien zaporea da. Azkena, hau da zuiako eztia, hau da udazken aldean ateratze deun eztia da, bai ekainetik irai arte ekoizten den ezti bat, eta gehien baten txillarra da. Hau da, jendeak oso apreziatuta dauken eztia da, oso iuna, eta ja hau da, gu beti esate dugu, ezti zalentzako eztia. Azken finen, ez da bestek bezain gozoa, baina dauke oso ezti zapore potentea. Gero hemen diguko nitu ezke eztikin egindako eratorri batzuk, diela urra, eztia eta txokolatekin egindako krema batzuk. Edozein erlezen bezala hasi ginen produktu gordinakin, eztia, propoleoa, polena, baina pixkat ni txokolataritza mundutik bili naizelako, nahi genuen pixkat gure proiektua gastronomia mundutik zabaldu. Eta bai ikusi genuen Frantzialden ite zituztela eztikin eta urrakin hainbat krema edo gozo, eta pixkat hori ikusita esan genuen, hemen ingurun ez dakau ezer, gure bai hasiko geha holako zerbait iten, da horlaxe hasi ginen eta horlaxe egin genitun gama txikia horlaxe ginen. Eta gero hemen digu, konbutxa bat, eztikin indako konbutxa bat. Bertan bai daukau Zidernaut proiektua, Charlie dala bedaieko baita, sortu genuen bion artean konbutxa hau, eutxi honei izenekoa. Kasu honetan erabili genuen bedaioko ezti bat, bedaioko milalore bat ingen unalen gorten, eta espreski hontako erabili genuen. Oan ja errezeta bat egingo izuet, eta kasu honetan erabiliko duen produktua pralinea da. Gaur prestatuko duen errezeta da zainzuri freskok plantxan, irugiarra eta praline krema batekin. Lehenengo, zainzurik zurituko iteu, egosten jarriko iteu uretan, eta egosten dian bitarten, ingo deu praline krema, urra eta eztiakin, kasu honetan Lizarragako eztia erabiliko deu, eta gero ingo deu irugiarra plantxan pasatuko deu, eta horrekin bukatuko deu platera. Errezeta aukeratu dut, zainzuri garaiko produktu dialako, eta aldi beren, iruditzen zaizelako oso kombinazio politia, urran tostatua, eztian gozoa, eta zainzurian tekstura.
Eta aldi beren, eztia sukalden erabili daitekela erakutsi eta jendei animatzeko bertan erabiltzea. Eztia normalen jogurra, esneai, mamia botatzeko erabiltzea, baina baita erabiltzea dago beste gauzatzutako, adibidez, tomate edo pipar pikillo mermelada daiteko, edo gure kasune bai, beste saltsa gazi batzu, ezti pesto bat egiteko ere erabili daiteke. Hirubiarra bukatzen goazela, ikusi zuen ze errezeta errixan, ze errixa egin duen praline saltsa, eta hau bukatuko dugu, zaintzuri pasako itegu plantxatik, eta ja platoa amaiteko dugu. Urrakin bukatuko dugu gaurko platera, eta hementxeak hau gaurko errezeta, ez tekin indako gure errezeta. Erleik zaintzetik hasi, eztia bildu eta ikusi nola bukatu duen. Zer errezeta politxa indeun, eta animatzei zuet eztia sukalden erabiltzea, eta balerdipeko eztia baldin bada asko zueto. Apa, Joseba, eskuminak! Eskuminak Inazio jauna, artista hutsa zeate, eta oidek lurra helduta zaudete hau egaina, oidek oi produktu da raiteena, Hola, esti pixkak eta estila eta holako propoleuak eta holako gauzak hartzea aldituk. Bai, gustatzea esti, Ondo, gauza erra, gozo sali gaitu gaina, Bueno, besarka handi ba, jarraitu horrela eta gugurian jarraituko dugu, betu hemen. Tipolina goxatu da, hemen urare egosten dakau ja, hemen pasta jartzeko, pixkatola jarriko dugu. Hemen jarriko duguna da gazta urdina, gainuntzeko osagaiak, ziazerbak bai, eta ekin beharrekenaek piztua martxan jarri. Inberekenaek osagai guztiak berta sartu, bai albaka, pinazilak, tofua, piperraiak zehazio dukela, landuta, berta gota, eta egundoko pestuateako zaigu. Eharra, hori bai, olilua ere bai bota berdio bildurri gabe. Dana botatzekenian, honekin bota jokola, bihatz bat o bi, hola, txorrota ehar bat, bale? Venga, oire kontu, honean igazta botako jat, zanpatuko jat honen makillakin, eta ebai ja gure pasta berezi hau egosten jarrikoet. Bueno, ke honi, ietzako, zeindek gehien gustatzen zaiken lekua surfian ibiltzeko? Aurten neguan Hawaien egon hau. Bai. Da egia esan... Flipa mindek. Bai, hori... Destino hortain augun, Egia esan, Nire top 1 jarri gainola. Bai, Lehenengo honetik. Danai harrapata pasa intziek, Bai. Eta zer ziokan hain miresgarria bain beste gustatu zaikena? Jendea seken pasioa surfeako. Zean azken jantena surfan inguruan moitzek. Hemen futbolan inguruan moitzekena ban surfaek. Eta hori... Pipeline bai, kriston dolatuak, azeratikan, gaina kriston dolatuak eman tituen justu gu gaudenian. Eta hori, olatuak, indar bat. Potentiak olatuak, ez da? Inizina, sentigo olatu gauzaik. Eskerrak gu, zautzen jaio gaitukela, olako leku potente baten jaio gaituan, igual nekasariak gatuko gintuan, ez da? Katzila, marri, arra izate. Osea, eta adibidez hango olatutatikan, ze paipdek gehiena flipau dekena? Bai, paip. Hori da, slap bat, ez da, hola, altatzean, zetu harrakin dituan horre bai? Bai, onak. Bueno, eta ire aurtengo helburuak zeintzu dituk? Pentsatzea ja zetean juteko intentzioak inabil? Lehendabiziko maia? Zai hangoek, hanikan gaztian hauk zehontako, baina, lehenengo urtiak enez, pixkat, esperientzia bizitzea, ikastea, segundo etorrikozak etorkizunako, eta, ja, hemendikan pat urte taleaten sailkatu berriro, da, ja, zetea atakau. Zebanikan uste pixka gaztian aukela, eta, jendea ja urte asko ziak maia hontan, da, ja, esperientzia hori zekaek, ustean nahi faltasaken hau indikan. Eta hori, pixka eta urten esperientzia hori lortu, da, urrengo urtetan anauken jazetea izten zaiau. Ona, keoni, garrantzitsunek goxatzen ebiltzia. Osea, goxatzen balin bao, aurrak ajungo ez. Oitek, azketan, batzutan objektibo zailegia gartzen baizki jau, gortu itek historia, geostituk lortzen, bera etortzeaiz, eta ezin berkenak goxatu, ondo pasa, eta txapela egarri, A ber. Ondo, baina pixkanaka, presi gabe. Sartuzak. Barroaino? Bai, barroaino. Gatza botaldiok. Gatza ez? Ni botako zio pixkan. Sartu barroaino eta eman eurra. Gatza desinte biharri izateko, Normalien hau, iteala da, gazta parmesanoakin da, ja ikutu emateio gaztana, baina gaur tofuakin da, tofua xoxitua izatea. A ber. Eman eurra lasen. Bueno, eta...
urrengo olimpiadak, noiz dia, hortako ere burubela horri, biliberko aiz, ezta? Bai, urrengo olimpia dituk, Los Angelesen, gaina bain dela gutxi iragarri olatu haingoekena, zanokela Lowersen, zautukoek, olatua oso naek. Latza. Bai. Eta hori, horire buruan ziok, zez olimpiadetak klasifiko nahi diat. Eta dibe, zein bihatek olimpiadetara klasifikatzeko? Mundialetan, guk ingo joan mundialetan, horren artean gehau, da hori, uste dala mundialian zazpi honen asiaztik, eta gero zeteko 10 plaza daude, da hola. Vale. Eta, adibidez, zue pentsatzen dezue, honi jungo dala Espainia bezala, olimpiadeta, baino hiri ikusi jau mundu mailan Venezuela bezala, jute aiz, ezta? Bai, horiek, nera ama Venezuelakoa da, hori, nik aukera honean Venezuelakin jutia, ze azkenean, txikitatikan emantzia... Baina, batea berriro goraino, eta sartu berriro, vale, olio gehiago botoko zu. Eta zeatikan aukeratu guan, Venezuelakin jutia. Ze, hori, txikitatikan nahi ziren nire ekipoan egotia, eta, bueno, aukera honean Venezuelakin nahi niana, horratikan, sentinelako apoio hori emate zitzaela, da, mundialetako da nirekin kontate zuela, eta hori, aukera honean. Aurrea. Nik adidez guain Espainiakin eko guan jun, jaz ezindek? Bai, alde eta lau baino. Aldeka lau. Bai, baino, baino Venezuelakin. Bai, horiek. Ondo. Eta jendiak esatik garraro irutzezako, Venezuelakin? Bai, jende askok ez daki, Venezuelako pasaportuak atela. Doble nazionalidadakak? Bai, horiek. Eta hori, jendeak pixa flipa hori gazira, baina... Bueno, ziokenaek. Bai. Onda. Bueno, hemen ikusi zue, dana bideratuta dakau. Hemen, saltxa, gazta urdina eta ziazerbana, listo, pixkat landu, birrindu, iragatzi, eta gero gazta botako jau raiatua. Horre, eharrein diunak saltza hoi, Bai. Probatu ingo jau, bale? Probatu zako la pixkat, tak, haber ze musioken, puntxua, gatzana, testurana. Zer dutze zaik, goxu altziok? Bai, onaziok. Onaziok, ez da? Vale, hori, hola xe, listo zekau. Ingo deuna da, hau iragatzi. Vale, behitu gaina pasta ja inda da kaula. Hemen ingotena da bertara bota. Behitu ze celebria gelditzen dituken, Txak. Eharrak, Bai. Behitu, guen pixka tarratu behar badeu. Trukito bada, hemen hola gatzen baiak igual peatu iteia. Olio pixka botatzi jozu, huelta bat emati jozu, eta ja estia peatzen. Ingo deuna da, hau ondo zukaldatu, birrindu, iragatzi, honekin elkartu, eta guantxe gatoz platera. Bueno, hemen txe, birrindu deu, saltxa, botako degonea, iragatzi, hor daka hoia pasta egozitare bai, eta eharra indiun bestua. Eharra errezeta gaurre bai. Bueno, honi, azteko eta behin. Egurra eman, goxatu esan deun bezala, eta sorte asko, esan deken bezala itxaso barruan sorte pixkate bihardek, ez da? Bai, beti ondo tortzek, bai. Beti ondo tortzek. Bueno, eta, etzekiat. Guain, helikadura aldetik anaita eta gehiago lagunduko jo, ja, zukaldatzen zagabe, gaur nik ingo jat pestua, ose. Bai, pesto egiten justu lagunduko ziot. Hortan, bai, ez da? Basta ere, bai, ekipo guztian, tako igual inberkoek, Bai. Asko jate jau, Asko jate zu, ez da? Ondo. Gio bengo herrialden bat ezatekena, katxiz, lamar, hemen hau jaten ematiz zutek, leku batzutan hobeto, jango zu beste tamaino, ez da? Bai, hori, etxien jatea ondo marian oberen, hori, baina, pasta bat diatzeko ez da balazen. Ja, hortako etxeko arazetan, ez da? Jode, baina etxekiat, igual, Peru aldea jute ez da, sushi salia, izo Mexiko alden, o... Ceviche pixkat, no? Ceviche pixkat, edo etxekiat, ez da? Herrialde bakoitza berezia zega eskenean, no? Bere xarma eta bere elikadura, ez da? Bai. Bueno, nahusi, garrantzitsuena, jarraituzak goxatzen, gudanoi goxatu arazten, eta guk hemen jarraitu gehiago, aldean neurrian, zuk aldatzen, Bueno, behitu hemen, Aga, ze botako zio lehenu, bestia igual. Igual gorri hori botako zio pixkat, gainetik gan. Hemen da kaketa goi. Baina gori jauan sartu egin, no? Beste daik. Beste bat alda, kauen lamaz. Bueno, hau horrela jarriko zio, 3 puntu. Bat, 2, eta 3. Eta bueno, baldakik, honi, Euskal Aldian gitxaudek
Bai. Eta garrantzitsuak, euskara zitzitia eta ez bakarrikan aste hauetan baizik eta urte guztian zehar. Eta zue laguna, berdin esate izuet. Belarri prest, hago bizi, goxatu eta euskara eman. Garantza izan pizkate. Agur lagunak.